Mariaren bihotza ikastolak 36 urte daramatza bere lanean. Bi urtetik hasita, DBH laugarren mailara arte duzu aukera hemen egoteko. Urte guzti horiek eraikin berdinean, hau sortea. Eskolan familia bezala egoten gara. Guretzako ekintza asko daude, aisialdiak, udalekuak. Noski jasotzen dugun arreta oso zuzena delako. Mariaren bihotzako ikastolan D-ereduan ikasten dugu. Astean behin talde txikietan matematika eta euskara modu dibertigarri batean lantzen dugu. Horretarako gure familiak guri laguntzera etortzen dira. Bai ondo pasatzen dugula. Pentsatokiko logika jokoan gaude. Deon artean gaur daukagun arazorik irtenbide bat bilatzen saiatuko gara. Elkarrizketaren bidez aritzen gara. Komunikazio araua betetzen saiatzen gara. Problemak asmatzen txikoan gaude. Guztion artean, baldintza jakin batzuk bete behar dituen problema bat asmatuko dugu. Zerbait ez dakidanean nire lagunak esplikatzen dirate eta hobetu ulertzen dugu. Ni tutorea naiz. Eta ni tutorizatua. Eta bikoteka irakurtzen ari gara. Gure irakurketa mailek hobetzen dugu. Berdinen arteko tutoretza eginez. Ni laguntzen diot eta aldi berean ikasten dut. Ni laguntza jasotzen dut eta ikasten du. Kooperatzen ikasten dugu. Jesus hobe ezagutzen dugu. Gure bizitzan hobeak izaten laguntzen digu. Astean behin otoiztegira ototze egitera etortzen gara. Jesusekin otoitza egiten dugu. Teknologia arloetan proiektu desberdinak egiten ditugu. Taldeka elkarren artean burutzen ditugu. Zientziagunean gaude, gaur ni naiz taldeko arduraduna. Hemen, esperimentuak egiten ditugu. Oso gustura gabiltza hemen denak batera lanean. Saioa hasieran asmatutako hipotesia egiaztatzen saiatuko gara. Eta bukaeran ondorioak aterako ditugu.
koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean, saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa, elkarrekin hankaz gora buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzika hastean, itxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira hauxe nahi dizut esan.